Bai. Bueno. Eutxi honi. Bai. Kontu eroi gabe, Bai, kablia eta ura eta meka, hau de alto riesgo. Nehieko jornalak. Bai, kontu. Erreitxiki inferno handiko seguru ba, ator riesgo, ez dakiz, izango tean, baina lasai. Zukoan itxi begik, eta aber ze tankera hartzei jozu. Zein behar dugu, Excel kursilio mate hola hemen txe, azkan sartuta? Antzeko zeuze. Antzeko zeuze. Adiós! Ojo, Cristo, ze, trikiti zentzune, nik? Hau, 21. mendeko trikitixa. 21. mendeko trikitixa, ojo, Cristo, hau, honekin joan dezu. Honekin txe. Azken baten, trikitixan teklan, zera berdinen, distribuzio berdinekin, tekladon teklak. Ojo, eta ikusi zuen olen zuten dan. Eta hau jarri zo, karo, hau dantzaileko eta guzti bat, errameriako bat, jo. O bizilagune molestatu nahi izpatzezu. Oida, bai, kasko jarrita, karo. O gehiago molestatu nahi batzezu, volumen gehiago eman. Eta hemen ikusten zuen bezala dago, pixkat, menu guztia, nola automatizatu da kande mentxetan handerrek. Hau da, zer dan animalia, guatxak esan dut. Beste bat jotzia bakazu? Bai, noski, jokizu beste pizatxo bat. A ber, pizatxo bat. Ander, gauza bat, nik abeste jo gaur entzun dut eta albiztur da, ezta? Ba, alaxea, bai. Leheno, Iñakik inen naiz. Karo, Iñakik esan dit, beha zala komposatzailea. Alaxea, bai. Beha izan da, beha kasmatu zula abestia. Bai. Eta, zeak, kanonak eo... Royalties. Derechos de autor. Ez gaek, oiz, ordein dut, berko zeizu jo, ez dagoen, nik intentzio egari ez errepatzen. Ez den, lia daik nahi, baina ez dut zalde Iñaki. Bueno, atxagak esango luke bezala, ni soinu jolen semea naiz. Adiós. Orduan, Ander, Iñakinen semia da. Alaxea. Vale. Hemen pakia nahi deuta, eskerrak, hemen txe japien bat izan deun. Hau gainea kasi bere inventoa da. Hostia, tropa! Ez waterproof izango. Ander, bukatzeko jotzi bakazu bizka berriro erreko kanta. Zure aitak munduan jarri duna. Bai, bai. Hora giztu! Bueno, Ander, eskarrik asko danengatik, artista, soinu jolaren semea zautu zuen. Bueno, egia esan 7 urtien nik ez dut olako entrevista peligrosoik egin. Aska batien zartuta, ura honeaino, eta baterik eta kabliekin, eta gaina zera teklabo erori, illa josen danbolina bezala bukateko nun, txipli txapla eta bumba! Anderrekin pentsatzen nun, zea genero musikal berria asmatu zendula, dala trikitixa 2.0, baina ez, lehen negu gorriakek eska egiten zuen, eta askan sartuta eta hainbeste kablekin, genero berria da, elektroaska. Ikusi zuen.